Eusko ikaskuntza, jakitez. Hemen Euskal Herria irratian kulturarloa. Duela 200 urte, Zugarramurditik bizilagun sorta bat Logroñora eraman zituzten, sorginkeriatan zebiltzala lepuratuta. Epaitu egin zituzten, fede autoa egin zieten. Zugarramurdi sorginen herria, bertako lezeak sorginen biltoki nagusitzat hartuak izan dira, akelarre hitza antonomasiaz sorginkerien festak izendatzeko. Baina gertatzen zaiguna da, egiazki gertatua duela 200 urteko episodio haiek zerote ziren, gerora geuri gelditu zaizkigun, iritsi zaizkigun informazioak edota usteak apenas zer ikustekorik daukatela. Zertzegoen egia, zer izan zen prozesu ura guztia. Ta egia da, azken urteotan argitzen ari dela, Zugarramurdiko sorginen museora joan ezkero, ein haundi batean arras desmitifikatzaile baita, edo behintzat bai jende gehienaren usteetan eta dagoenaren arras bestelako ikuspegia da han erakusten dutena. Elkarlanean arituta Zugarramurdiko udala, sorginen museoa, Nafarroko gobernua eta Eusko ikaskuntza, egunotan Iruñan eta Zugarramurdin jardunaldi batzuk egiten ari dira. Izan ere, eta hor mintzaldi eta ikerlan batzuren aurkezpena eta bestelakoak ere izanen dira. Akelarre sorgintzaren historia Pirineotan 14. mendetik 18. Hori da aztertuko duten mendeen tartea. Gustav Henningsen doktorearen omenaldia egiteko jardunaldiak izanen dira. Horixe hortaz gaia geure honako kultur arlo honetan, Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren saioan. Geure solaskide Ainhoa Agirre, Zugarramurdiko sorginen museoko eta lezeetako zuzendari eta kudeatzailea. Lehenengo puntua hauxe dugu, sorgin keriez batzuk eta bestek irudikatzen dutena eta geure buruan eduki dezakegunak deus gutxi duela ikustekorik egiazki gertatu zenaz. Ezagutu beharra dago horre egiaz zertzegoen. Ainhoa Agirre. Komentatzen duzun hau, nik batez ere asteburu honetan bizi izan dut, ez? Bertze elkarrizketa batzutan, Halloweenekin erlazionatuak, zuk erraten duzun irudi estereotipatu horren gainean jaki zirenak, ez? Zertziren sorginak, eta, egia da, gehienok edo nila da ez, baina burutan dugun irudia dela beltzez jauntzitako emakumea, karetxa sudurrean, hola txapel koniko bat beltzean ere, eta horrek ez du deus ikustekorik sorginaren egitazko irudiarekin, ez? Guk Zugarramurdin hain zuzen museoan ematen dugun bersioan edo irudian aipatzen duguna da sorginak emaginak, belagileak, emakume jakintxoak zirela, bertako emakumeak, eta mendez mende euren arbasoen jakituria jaso dutenak, eta ez dutena deus ikustekorik bertze irudi estereotipatu horrekin. Baina zaila da burutik etzia, ezagutzea eta ikerlarien lanak, batetik ikertzetako hori ezagutzera ematea eta uste dut egunotako jardunaldi hauen helburua egin batean hori dela. Betir hemen omenaldia egin behar diozue Gustav Henningsen izeneko doktoreari eta hor geuk norden ere ez dakiula. Henningsen herri oitxurak ikertzen aditua den Dinamarkan jaiotako gizon bada.
Danimarkarronek urteak eta urteak eman ditu, orain 200 urte, Zugarramurdin eta zonaldean bizitutako sorginkeria prozesu latzan sakontzen, artxibotan dokumentak bilatzen, kaligrafiak deskodetzen edo deszifratzen, informazioa salkatzen, eta lehen da bizi badirudi Danimarkako irla txiki batean hasi zena, bere ikerketekin, gero Galiziarat joateko eta ondotik Nafarroa etortzeko, ez? 1975 eta 1982 bitarte doktoretza tesia burutu zuen, The Witches Advocate, gaian oinarritua edo sorginen abokatua, eta honen fruitua izan entzen nolabait 1983 urtean gaztelera argitaratu zen liburua, El abogado de las brujas. Berran nahi dut, liburu hau agortu zela, eta aurten urte berezia denez, anaia argitaletxearekin berriz argitaratu dugula, eta guain norbaitek erosi nahi baldin badu, aukera badela. Izan ere, eta hor ematen dena, eta zuk esaiguzu zenbateraino den, Logroñoko auzi horretan, da hor sorgin zirelakoan auzipetuak, akusatuak eta izan zuten nork defenditu eta planteamendu gaina arrazoizkoekin. Begira, autofedean, dakizuen bezala 11 personak zutan bukatu zuten, batzuk jada gainera kartzelatan eta hil ziren, hauetako 6, hain zuzen ere, eta autofede horretan 3 inkizidorek hartu zuten parte. Hauetako bat, Alonso de Salazar y Frias. Eta behin, azararen 7 eta 8 pasatu ondotik, guain 200 urte beteko dira, elduden astean, aste honetan, erran nahi dut, 7an, autofede hau pasatu ondotik, orduan, Alonso de Salazar eta Friasek, ez dakit, pentsatu zen, jende horrek aitortu zuenak ez zuela inongo funtsik. Ez zela frogarik, egin zituzten salaketak eta aitormenak egiazkoak zirela sinisteko, ez? Eta arduan, gizon hau itzuli zen, zonaldera, konfesio pila bat jaso zituen, aurrenak, helduenak, eta erabaki zuen, eta berari esker edikto de silencio deitzen dena ezarri zen, 1614 eta honen bitartez gehiago etzela sorginkeria gaiei buruz solastuko, erabaki zen, ez? Berak errandako esaldi famatua da, no hubo brujas ni embrujados hasta que se empezó a hablar y escribir sobre ellos. Orduan, hori zen erabaki zena, ez gehiago solastia, gauzak zeuden bezala ustea, eta pixkanaka zonaldea normaltasunera berriz itzuri zedin. Harrigarri itxatatzen, oso planteamendu razionala, ez? Eta ematen du, eta pragmatikoa ere, eta hor jendearen zesan genuke, psikologian egon ziteken edo eta hor zabaltzen ziren hotxak eta horiek egiazki, errorik ez zutela eta, baina, eta hori izan zen Jennings honek atera zuena orduan. Beraren ondorio izan duzen. 3 inkizidoretik berari esker prozesua guzia bukatu zela erraten da, eta horregatik deitzen zaio sorginen abokatua. Sorgintzaren historia, erreparatu behartzaio hitzari, ez da sorginkeria esaten, keria hitz horren biharren zatiak duena adiera, kendu nahi izan baita eta sorgintzan deitu fenomenoa. Hortik beretik ikusten da fenomeno gertaera hoietara bestelako hurbilpen bat egin nahi dela. Izan ere eta hor duela 200 urte eta prozesamendu hoietan auzipetuak, akusatuak izan zirena, hoiek ere, errespeto merezi betute gutxinez ezagutu orduan zer gertatu zen. Ainhoa Agirre. Erraten dugun bizala, hil ziren gizon emakume horien haiek ezin ditugu berpiztu, baina bederen Gustav Henningsen eta Barojaren lanei esker, euren historia ezagutzera eman aldugu, eta guain badakigu bederen ze gertatu zen hemen, zonaldean, Nafarroko
zonalde honetan orain 200 urte eta modu honetan erakutsi nahi dugu Sorginen museoan. Bueno, bi gauza egin dugu, batetik museo hortan zer dukazuen, eta geho ere, ja datozen egunotarako egitaragua zein den ere zeutzen eman. Bai. Izan ere, zuenean da, nik uste dut egin diteken oberena dela izuzen zuenera joan eta bisita, ja urte batzuk badira hor zaudetela eta oindik ere jende asko baitago, zuenera joan ez dena, ezta? Esan edut, hor funtsian zer gertatu zen eta batetik hor dagoena, desmitifikatu iten duzu egin batien edo bintza jendiak dauzkan ustetalakoak, baina beste batetik ere jendia erakartzeko tresna bezala, rekurso bezala ere erabili Sorginena. Bai, bueno, bi alde horiek ditu, ez? Eta gainera, aurten ere urte muga planteatu genuenean, urte hasieran, parte hartu dugu, bai museoak, udalak, lezeak, herriko jendeak, Nafarroko gobernuak ere parte hartu du, orduan, denen hausnarketa bat izan du da, eta hasieratik hori argi izan dugu, bai, ezagutzera emateko tresna bat dela, edo, ez dakit horrela nahi baldin baduzu, turistiko eta kulturalki puntu erreferente bat izan ditekela Zugarramurdi, aurten, baina, bertzaldere gauzak, haunitz zainduz eta mimo handiarekin antolatu dire. Beti ere, arbaso hauekeri omenaldi bat egin nahi izan zaielako. Orduan, ez dire, denen gustoko ekitaldiak antolatu dire, uste dut. Hori da, behinpin saiatu garena. Eta gainera, aurten uste zaila izan delako, krisiagatik eta beti komentatzen dut, boronte handiarekin eta presupuesto txikiarekin egin direla aurtengo gauza guztiak, ez? Eta nondik jo nahiago izan duzue, gogoeta, ezagutza, historia bera, edo, ez da festa, ekitaldi ikusgarri, zer egin duzue? Biek nazi ditugu pixko bat. Gauzak, hori, historialdetik eta xuxen eraman ditugu, baina beti erakargarriak izaten ere saiatuz, adibidez, Sorginaren egun antolatu genuen, ez? Hori ekainaren 9 izan duzen, ja 3. aldia da antolatzen dena, eta egun ludikoa da, familientzako pensatua, inguruko jendearentzat, eta badire postuak kalean, izan du dire kontzertuak, hor gizartako gauzak izan du dire, baina aldi berean ere konferentziak izan genituen museoan, barrenean, auditorioan. Orduan, bastakit beti bi puntoiek naziz, ez? Kaso honetan familia izuzendua zen. Gehiago, guain urrian bukatu berri dugu konferentzia, zine zikloa. 5 larun bataz, pelikulak jarri ditugu museoan, azkenekoa gainera aurrentzat espreski zuzendu izan du da, eta hor ere, sorginkeriaren gaia, baina bertze punto batetik ikusita, ez? Orduan, bilek uztartuz, alden moduan bilek uztartuz. Sorgintza zari gara geure kulturarlo honetan, Ainhoa Agirre dugu solaskide, azaroren 4 eta 6 honetan antolaturiko jardunaldiak, mintzaldiak direla kausa, eta baita hoien kontesto ere. Iruñeko ekitaldiak Nafarroko museoan, egitaragua oso trinkoa da, mintzaldi eta saio, ez bakarrik Nafarroan, Pirineotako beste eskualdetan, Hueskan, Katalunia aldean eta ze berri dagoen zer gertatu zen eta hor ikerlariak mintzatuko dira. Hoiek Iruñegrako dauden saioak, gainera filmeak ere proiektatzeko planteamenduarekin, hoiek ostegun eta ostiralean. Baina geu hemen orain larun batekoan geldituko gara eta zertxo baixiago ezagutuko, larun batean jardunaldi hauek Zugarramurdira joanen baitira. Zer dago hor egiteko asmoa, Ainhoa Agirrek esanen digu. Bai, larun baten ere jarraitzen dugu egitaragauekin, amekatan bi hitzaldi izan ditugu Gustav Henningsenen irudiarekin edo erlazionatuak, lehenbizikoan Gustav Henningsen o el porqué del estudio de la Inquisición,
eta bigarrenan Gustav Henningsen o el porqué de un homenaje, eta hauetaz arituko dire Roldán Jimeno Aranguren eta Jaime Contreras. Pixkot prestatzeko, amaierako hitzaldia edo hitzaldirik garrantzitsuena, ez? Kasu honetan Gustav Henningsen berak eginen duen el invento de la palabra aquelarre. Orduan, ordu batetako, hitzaldiak amaitu izanen ditugu, eta Gustav Henningsen doktorearen omenaldia izanen dugu. Berako korala etorriko zaigu, opari beresi batzuk ere prest ditugu, berari emateko, eta ordu bat terditan ja amaiera instituzioen hitz batzukin. Honekin ja, programa pixkot nola betarateko bukatu izanen genuke, baina bada bertze egitarau paralelo edo osatu dena, ez? Herritik egin naizen zerbait izan du da, eta lautan, Henningsenekin kafe kolokio deitu diogun zerbait eginen dugu museoko ganbaran. Berekin, zuztenean herritarrak solastu nahi zuten lakoz. Eta berare prest dago, eta, honen bestez eginen da, ez? Lautan, gero 5:30 lezera joanen gara, bertan ere txalapartari batzu izan ez ditugu, berako korala, gainera hau da kontatzen dudan lehenbiziko aldia, hemen esklusiba, ematen nahi naiz. Eta, hor zerbait unkigarriagoa eginen da, kandelekin, ez dakit, koralak ere berriz ere kantatuko du, epaitu zituztenen izenak emanen dire, horrela, ekitaldi unkigarria, eta pensatzen dugu, egin barrekoa zela, ez? 6:30 gutxi beti bukatu izanen dugu, eta hortik aintzin, afariare antolatu dugu, eta, honekin emanen geniola kabila larun bateko egun oneri. Beraz, horitxe gitaragua, zehatz esan da. Gauza bat, hor, eta Akelarre izena bera nola hautatu izan zen, da hor gelditu da batetik Zugaramurdiri lotua, txikia, baina bestetik sorginkeriari referentzia egiten zaiularik, noiz nahi agertzen da Akelarre hitza. Nik galdera, Ainoa, horko zuen leze horietan eta egiazki historikoki zerbaitik gertatu ote zen sorginekin lotutakoa oin dela 200 urte? Akelarre hitza, erranduzun bizala, badu bere misteria, eta, Henningsen ere arituko zaigu horren gainean larun batean, ez? Dirudienez, gaizki ulertu batetik heldu da, etako inkizidore batek ez omentzun ongi ulertu, eta akerraren larrea bi hitz horiek elkartu zateri omen da, ez? Akelarre hitz hau, horren bertzera biltzen dena, frantzesentzat zabat, adibidez, eta zertzen egia da zerrez, segurazki, eta nik horrela komentatzen dut, leze hauetan besta paganoak edo bilera paganoak eginen ziren, ez? Kristautasuna aliotu baino lehen. Leze ezagutzen dutenek badakit ez nolako tokia den, eta jendea biltzeko lokal aproposena, ez? Hor, hori egiten duenan etzara bustitzen, eta herritik gainera hurbil dago, ez da kilometro erdirare, eta segurazki, hori, kristautasuna ditu minolen, festa gentilak eginen zituzten, euren bilerak. Eta gero ze pasa zen, inkisidoreak ditu zirenean, eta sorgin talde bat bazela edo aditu zutenean, badirudi gainera Urdazubiko abadeak erranda, ordea bro sartu zen tartean, eta Akelarretan bihurtu ziren, ez? Baina egiten, besta bertzerik ez ziren, gehiagian entzuten, gehiagiedan, besta eta posible zenak ere ligatuko zen, baina, deabrorik etzen tartean. Akelarre, sorgintzaren historia Pirineotan eta Gustav Henningsen doktoreari omenaldia. Oietxeke hortaz antolatuak dituzten jardunaldietan eginen direnak. Jardunaldi hauetan antolatzaile, kide, Eusko Ikaskuntza. Zugaramurdiko udalarekin eta Nafarroko gobernuarekin batera. Hain zuzen Eusko Ikaskuntza dugu, bide lagun geure kultural hornetan Euskal Herria irratian astez-aste. Eusko Ikaskuntza, jakitez.